Industria gizarteen energia eredua erregai fosilen ordez energia berriztagarriak gero eta gehiago erabiltzea da. Horren bestez, basoko biomasa oso aukera interesgarria da gaur egun. Alde batetik CO2 gutxi isurtzen duelako eta beste batetik sektore horrekin lotutako teknologiek bilakaera nabarmena izan dutelako, bai teknikoki, bai ekonomikoki. Abantaila hauek dira apaitzekoak. Erregai berriztagarria da. CO2ren isuriak gutxitu egiten dira eta biomasaren prozesuko balantzea neutroa da. Energia kanpotik ekartzea saiesten du. Euskadin biomasa kantitate handia dago. Prezioak egonkorragoak dira erregai fosilenak baino. Nekazaritza, baso eta energia sektoreetan enpresa euna sortzea sustatzen du. Teknikan energia eredu berriztagarri honen alde egiten dugu. Zuhaiztien azalerari, hartan pilatzen den egur volumenari eta zuhaitzen hazkundeari buruzko datuetan oinarritutako zenbait ikerketaren arabera, Euskadi baliabide baliotsu hori ustiatzeko toki egokia da. Ildo horretan, giroarekin elkarlanean jardun dugu gure berokuntza sistema berritzeko. Hain zuzen, gure gasolioko galdara gela zaharrakendu eta biomasako galdara bat ipini dugu, backup sistema duena eta gas naturaleko gailurrak kudeatzen dituena. Sistema osoa optimizatu eta monitorizatu dugu ahalik eta eraginkortasunik handien alortzeko. Energia eraginkortasuneko konponbideetan eta energia berriztagarrietan erreferentzia bihurtu nahi dugu teknika, eta proiektu horren baitan sartzen da ekimena. Esate baterako biomas erabiltzen da akuaponia iraunkorreko sistema berri bateko ura berotzeko. Gure ekimenen helburua eraikina domotizatzea eta konponbide horiek apurka estandarizatzea da. Gauzen interneten filosofiari esker aririk gabeko hainbat sentsore sistema batean elkartzen dira, sistema osoa monitorizatzeko eta optimizatzeko. Helburua, hau da, ezagutza hori Euskadiko lanbide heziketako ikastetxeen sarera transferitzea. Besteak beste, Passive House eta Enerfit estandarretan oinarritu gara. Teknika birgaitzeko konponbideak aztertu ditugu, ia energia kontsumitzen ez duen eraikina izan dadin.